Bueno, Izaro, hirugarren urtez Larramendiko krosa nolako ibilbidea urten? Hemendik irtengo dia, Rondilla kaletikan jungo dia, Eroskira arte eta gero buelta. Egongo da aukera 5 kilometrotako, 10 kilometrotako egiteko helduentzat. Jende asko apuntatu da? Herri krosan 80 daude apuntatuta eta oraingo saida jendea apuntatzen ere bai, osea, ehunera heltzen gean. Nabari da modan dagoela korri egitea? Bai. Eta eguraldi honekin jende animatzen da, osea, posi gaude. Zer dira, bertakoak ala kanpotik ere hasi da jende etortzen? Kanpokoak ere badaude, bietakoak bai. Pauso bat izan daiteke fama hartzen joateko pixka bat gaurko proba, ez? Hori da, bai, ezagutera emateko herria, ez? Azkenean, ia 200 parte hartzaiek eman zuten irteera aurtengo Larramendi krosean. Lehen aipatu bezala, bi luzera ezberdin zituen ibilbideak, 5 kilometro eta 10 kilometro. 5 kilometrotako lasterketan, Ibai Berezierto Zarauztarra izan zen garailea 16 minutu eta 57 segunduko denborarekin. 23 segundutara Xabier Satrustegi sailkatu zen. 3. postua, Auritz Mendizabalentzat izan zen. Emakumei dagokienez, Hernanira joan zen lehenengo postua. Maria G. Pastorrek eraman zuen 24 minutu eta 23 segunduko denborarekin. 2. Marina Lakuntza Tolosarra sailkatu zen, eta 3. Ainara Rodriguez. Hamar kilometrotako proban, Ibon San Miguel izan zen garailea 31 minutu eta 35 segunduko denborarekin. 2. Iker Pagola Tolosarra izan zen, eta 3. Iker Alba Hernaniarra. Emakumezkoetan berriz, Eguzkina Zabaleta izan zen txapelduna 40 minutu eta 20 segunduko denborarekin. 2. Oiana Ortiz Tolosarra eta 3. Saioa Garbizu. Bai, 5 kilometroko garaia zu izan zaitugu, nola joan da lasterketa? Agonikoa oso. Hasetik fuerte, bakarrik eta atzea bira bukaeran. Izan ere zu izan zara erritmoa jarri duena hasieratik bukaerara arte. Nolatan egin duzu horrelako lasterketa, hasieratik tiraka jarri, bakarrik geratu eta bakarrik iristen? Serie polita nahi nunik, karrera potentia eta arriaskatze hartzen naiz, eta ondo, ikiarri ondo hartzen dago. Eguraldia, ona, ibilbidea, gustokoa? Aparta dana, ibilbidea igual, jende animatzen da baitoki guztietan, antolakuntzare bai, mundiala. Esperotako garepena, prestatu duzu lasterketa? Espero, bueno, imaginatzen horri briko nitzala, baina hain fuerte nun espero ibiltziago. Bueno, gaurko 2. postua zure izan da 5 kilometroetan. Esperotako postua izan duzu? Bai, bueno, egon nahi zilabete bat, lesionatuta. Eta gaur asmoan neuken, ongi ongo baniz korrituko nuen 10-koa. Eta erabaki nuen 5. Pixka bat kompetizioan sartzeko. Baina bai, gustoa egin dutenakin, oso gustoa. Hasieratik lehenengoak alde egin du, bere erritmoa ipini du, gogorra izan da? Oso azkar panda, hasieratik. Eta ikusten nuen, manekin 5-koa zela eta ikusten nuen imposibila zela. Gero aurretik neuken grupo bat, eta ez nekin 10-koa ziren, bi bakit 10-koa ziela, milo bestek ez nekin 10-koako 5-koak, eta suertez 10-koak ziren. Eta 2. sartu naiz, bai. Ibilbidea, zer iritzu duzu? Oso polita. Dena zelaie, eta oso polita. Lehendabiziko urtean korritu nuen bai, eta asko gustatu zitzaidan. Kilometrotako probatzuk amaitu duzu lehen, azaldu guzu denborarekin gustura zaude? Bueno, egiz esan ez dut hartu kronometrua ametara heldu nazenean, posik batez ere sentsazio bila etorri naz, eta topa batez gustora topa naz. Talde oso on bat egon gara lehenengo buelta osoan, eta gero gai izan naz ritmo aldaketa txiki bat emoteko, eta egiz esan denporagaz baino geratzen naz sentsazioekin, ez? 10 kilometro izan dira, 10 kilometroa zelaiean, errekandutik ere joan zaretea izea agian gehiago notatuko zen, zer iritzu duzuzuk? Bueno, ni egiz esan enaz asko konturatu, ez? Enaz holan kejateko ez eguraldiari buruz, eiziari buruz, zetanok eukidu aukera, baldintza barriak, ez? Orduan, ez dago kejarik egiz esan. Holanda karrerak eta, kontrando kasu naizia gero a favore eukitxe oso, así que lehenengo kendu eta gero emon, ez?